egiteko, ezta? Emanaldiak edo emanaldi bat? Emanaldi guztiak, preparatu gindun danak grabatzeko moduen, baina agian DVD bat osatzeko, interneterako zeuze, beste bideo bat emoteko baina ez disko, ezta? Baina hasita berehala eta, hasita gutxire, jat eterdi genero ala eta ikusirik eta zelako harrerak euken, jendeak nola erantzuten, eta jasotzen, agian bakarrik negualako, bai, ez da, jasotzen nahi nintzen erotasun horri erantzun ez ebrak egin duzu disko hau izan dira, ez da. Eta laugarren zuta hori jendea izan zen, eta jendea egia esan diskoan zute osuta sekurako isiltasuna da. Emanaldiak holakoak izan dira, egon dira bere festa giroan egindakoa, baina bizpairu horako, ez da, zaratatxo. Bestela izan di oso isilak etxeko sukaldean egotia dez eta danok adi, ez da, eta gero txaloa dator eta hor ikusten da jendea dagoela.